Gaur askotan bezala, artistak dira protagonistak eta artistak artean etxekok. Azken finean eta gero bakoitzak askotan egiten dute bilbidea eta hemen nolan hasitako artista ugari dauzkau, gero beraiek bai erakusketak egin izan dituztenak ez, eta horrek bai postasuna ematen du ez. Azken finean bai kantera politia daola eta alde horretik bai gauza politia asko daolako ikusteko. Eskerrak eman, ez honetan eskolari, arduradunei eta sobre bertan parte hartu dezuen guztioi. Eta, besterik gabe zorionak, izan dituzuen obra guztiak ikusita gero ikusitakoa ere bai garrantzi handia daukalako zuentzako sobretot, eta gero uste asko transmititu dezuela bertako argibide hauekin, ez? Bai, eta horrela jarraitzea. Bai. Hori da. Hala, pues untxe, irentzea, Muy bien. eta besterik. Venga, ba. Eskerrik asko. A mí me queda Gracias.